Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Oihan Arizala dugu gurekin. Musikaren munduan murgilduta dago, eta gaurkoan ze puntutan dagoen eta ze proiektu dituen eskuartean ezagutuko dugu. Ongi etorri, Oihan. Eskerrik asko. Zer modu zaude? Ongi, gustora. Nekatuta, ja ordu hauetan eta aste tartez. Nekatuta, bai, jointxe lanetik etorrita, gainera, elurra... Elurra, bai. Bueno, ongi. Lanetik ze lanetik? Irakasle musika eskola batzutan, bat baino gehiagotan, nire kasuan, gaur justo batetik etorrita, hor, lekun berri aldetik eta. Bale, eta trikitixa klaseak ematen dituzu edo... Bai, iten dut pixkat denetarik. Bertan, batzutan trikitixa klaseak, bai, ni trikitilaria naizelako, baino gaur adibidez iten dituen aurrezkuntza klaseak eta hola ere, bai. Bale. Pixkat, aurrezkuntza eta lehen hezkuntzako batzuekin ere ibiltzen naiz. Bale. Denetarik pixkat. Osa, musika arlo ezberdinetan. Bai. Eta zu trikitilari moduan definitzen zara, edo nola definituko zenuke zure burua artearen inguruan? Duela urte bat, pare bat urte, esango nuke ni trikitilari moduan definituko nintzatekela, baina oraintxe bertan, ez dakit, nabil ni ere nire kontutik gauza diferenteak probatzen, trikitixakin bai, baina instrumento diferentekin, oin pianoakin nabil ere trasteatzen eta hola, eta egia esan ez dakit nola definitu. Musikari bezala esango nuke. Baina gero musikari bezala ere ez dut hain beste nire burua ikusten, ez dakit. Kostatzen zaiten nire burua puntu batean ikustea. Orduan, usten dut pixkat, usten naiz eramaten. Karo, puntuaren arabera ez, gauza bat edo bestea. Bai, hori da, eske, karo, guain, trikitilaria naiz, eta izan naiz betidanik, eta gainera hortan lan egiten dut, triki irakasle naizelako, nire egin handienean, baina, karo, musikaldetik eta gauza diferenteak egiten ditut, gauzak probatzen ditut, eta momentu hortan esaten dut, guain ez dut asko trikia jotzen, berez. Talde batekin bai, irakasle moduan bai, baina nire etxean ez, orduan trikitilarian ez dakit. Baita ere zaila da batzutan definitzea bakarrik arlo horretan, ez? Azkenean, gauza asko gara, ez? Eta batzutan zaila egiten zaigu definitzea bakarrik zentzu horretan, ez? Bai, hori da, eske... Bai, hori da koskan nire ustez ere, azkenean, gauza batetan sartzen baldin mazara eta horretara joaten baldin mazara zuzenean, igual bai horrekin zure burua definitu ezakezu. Nire kasuan behintzat, gustatzen zaidala deixente pixkat esploratzea, eta, ere, daukat izaera bat, deixente aspertzen naizela gauzekin, eta orduan joaten naiz beste batera, mugitzen naiz deixente, orduan niri behintzat kostatzen zait puntu batekin definitzea. Esango nuke hola modu global batean musikaria behintzat bai naizela. Eta betidanik izan duzu musika gertu edo ezakit txikitan musika gustoko zenuen? Esango nuke baietz. Nire gurasoei asko gustatu izan zaie musika betidanik, nire aita eta ama sartu ziren triki munduan, nire anaia ere bai, ni sartu nintzen ondoren, eta hasieratik musika eskolan eta sartu ginen 7 urteekin pianoa jotzen, nire anaiak biolina eta hola, baina egia da ni, adibidez, txikitan ez nuen hainbesteko grina egia esan, de hecho, pianoarekin hasi nintzen eta 4 urtera nik utzi nuen pianoa. Baina hori utzi eta hasi nintzen beste instrumentu batekin ez dakiz zerta, de hecho, justo trikiarekin hasi nintzenean izan zen gehiago musikarekiko grina hasi zitzaidanean, kalera ateratzea, jendea dantzatzen ikustea, zu jotzen duzun bitartean, eta hor bai grina gehiago sartu zitzaidan, hori izan zen 12 urterekin edo. Hori da gehien gustuko duzuna? Kalea eta hor jendearekin konpartitze hori edo... Garai batean esango nuke baietz, orain eske gauza asko dira. Bai, kalera atera edo eszenatoki baten gainea igo jotzera eta jende azpian ikustea ere, nola esaten dute jendearen berotasun hori sentitzea, guai da, nire aldetik ere adibidez, nik asko disfrutatzen dut nire etxean ni bakarrik jotzen. Edo konposatzen, edo
sin más, abestiak jotzen nik asko disfrutatzen dut orokorrean. Osea, ni naiz nire lehendabiziko entzulea. Osea, ez dut inor gehiago behar, da, hortarako bai. Ordan, uste dut orokorrean musikarekin, osea, eta musika entzuten ere, osea, nik disfrutatzen dut musikarekin. Osotasunean edo hori esan daiteke. Osea, zu ere konposatzen duzu baita ere zure musika? Bai, saiatzen naiz. Bai, bere momentuan duela ez asko atera nuen trikiarekin ere diska, hola pixkat modu kasero batean, eta ez nion bonbo handirik eman ere, ez nuen ere gogorik hortako. Eta bueno, baizerarekin adibidez bai konposatzen ditugu gauzak, eta nik parte hartzen dut, gustatzen zait parte hartzea konposaketa horietan, eta nire etxean adibidez pianoarekin gauzak egiten ditut, baina orokorrean egiten ditut niretzako. Osea, momentuz ez dut inoiz nire proiektu bat oso serio hartu konposatzaile bezala. Osea, nik konposatzen ditut, niri gustatzen zaitalako pixka trasteatzea. Baina nahiz inoiz serioki jarri hortan. Aipatu duzu baizera, hor diazu jotzen duzun taldeetako bat, ez? Ze musika egiten duzu edo nola, bueno... Baizera, oraintxe bertan, esango nuke funky talde bat bezala definitu daitekela. Bere momentuan hartu zuten, bueno, ni momentu hortan ez nengoen taldean, ni duela ez asko sartu nintzen, urte terdi, esango nuke olako zezer. Hasi ziren, ez dakitzen bat, egia esan, 10 urte edo inguru. 10 urte? Duela 10 urte hasi zen baizera? Hasieran zen eskarmentu. Bale. Hor nik ez nituen ez da ezagutzen ere, nire mobidak nituen, baina momentu hortan bai, Iruñerrian eska talde hauek eta desente atera zirela gure 10 o 15 urte garai hortan. Hauek ziren horietako talde bat, eta egon zen momentu bat esan zutela, venga, taldea redefinituko dugu eta nahi dugu funky talde bat izan. Eta momentu hortan, ni sartu nintzen, Peio sartu zen, teklista moduan eta saxofonista moduan ere, eta hor hasi ginen gehiago definitzen taldea funky talde bat bezala, baina, gauza desente egin dituzte. Eta asko zarete zenatoki gainean, ez? Zenbat zarete? 10. 10 gara, bai, batzuten kostatzen zaigu eszenatoki gainean sartzea, baina bai, 10. Eta zer zaudete, haize instrumentu nahikotxo daude, ez? Bai, berez osotara 4, fijo egoten dira 3, 2 trompeta eta tromboilaria, eta, guain esan dudana Peio sartu dela saxo eta teklatuarekin, orduan, joaten da bera aldatzen. Batzutan teklatua, beste batzutan saxo, batzutan posible badu igual kombinatzen ditu, batzutan eskatzen digu, haber lortzen duzun 2 eskurekin edo jotzea, baina behin dikan ez dut. Bai, baina berez hori 4 haize horiek, eta hori 2 gitarra, bajista, bateria eta 2 abeslari. Eta zure rola zein da? Ni abeslaria naiz, berez. Eta gustora, zaude rola horretan? Bai, egia esan, proposatu zidatenean izan zen pixka, eta, sorpresa ez dakit, niretzako justo ni abeslari moduan ez nuen nire burua ikusten, esaten, ni trikitilaria izan daiteke, pianoa jotzen dut igual, momentu horretan ere ez nuen asko jotzen, baina abeslari moduan ez nuen nire burua ikusten. Baina, esan nuen, ni holako naizelako, nahiko salsero naiz, eta esan nuen, venga, saiatuko naiz, eta esan nien arazori gabe, ni saiatzen naiz, eta ez bazaizu gustatzen, botak eganpoa erraz. Baina, hasi ginen, eta, gustora. Guain bai, gainera, gustatzen zait letrak egitea, eta hola, eta hortan gabiltza, funki. Guain gustora, ohitu naiz, hortara. Eta eszenatoki gainean, nola sentitzen zara, eroso, hor zure saltxan, edo batzutan... Ni bai, ni egia esan, ni oso tontoa naiz ere, egiten ditut tontakeri pilo bat, batzutan gehiagin inkluso, eta ez naiz oso lotxatia, eta egia da, abeslari moduan ere eduki ditut nire proiektuak, nire gazte garaitan, nire kuadriakoekin, binen etzen hain serio edo, eta, nahizen ez oso lotxatia, enuen arazorik, eta adibidez talde batekin, igotzen naizenean, talde baten izenean nik ez dut nire burua ikusten ni eszenatoki baten gainean, ni nagoela jendearen aurrean. Niretzako da, taldea dago jendearen aurrean, eta ni naiz talde hortako partaide. Orduan ez dut, egia esan, ez dakit zergatik, baina hola ikusten dut, eta nik momentu hortan ez dut ez lotxarik, ez beldurrik pasatzen. Gero, ateratzen dena, ateakoa, baina... Gainera mar izanik ez, besa handiagoa, ez? Bai, eta horrekin adibidez, ni enaiz inoiz oso abeslaria izan, enaiz hola sentitu, entonatu ez dakit, batzuk, segurazkinik baino beto ingo dute, eta, de hecho, askok, baino,
hortan adibidez, bi abeslari garela asko nabaritzen da. Azkenean, bion artean ere babesten dugu geure artean, batek igual zer gazten du, besteak laguntzen du, eta beste bat ondoan eukitzea kantatzen, niri behintzat pilo bat laguntzen da. Eta, arkaitzi galdetezkero, nik uste ere bai laguntzen diola, biak elkarrekin egotea. Eta horretaz aparte, badituzu beste proiektu batzuk, ez? Bai, denetari, baina bai. Momentuz beste, trikitilari naizela esan dugu, trikitin zen jotzen dut trikitisa, eta baina hortan egia da ez dela inbesteko proiektu pertsonal batzu konposatzen dituzula abestiak, azkenen... Abestiak ja eginak daude, ez? Bai, azkenen da orkesta bat erromeri talde bat, iten dituna bertsioak, abestiren bat hortik handaukagu egiten duguna, baina beste rollo bat, ez dakit. Netzako dira bi gauza oso diferenteak. Musika da, baina oso diferenteak niretzako. Eta leheno ere, egon gara kamerak gabe, ez, hitz egiten, lanari buruz eta tekin ekonomikoa nola batzutan zaiaten lortzea eta musikaz bizitzea eta parte hartu bat dituzun gauza pilo bat. Nola egiten zu hor balantza hori edo plazerra eta ekonomia? Momentuaren arabera, baina orokorrean nahiko zaila izaten da. Orokorrean hori gertatzen da, ez, azkenean olako proiektutan, gainera zuk hasiera batean zu musikarekin hasten zarenean eta musika egiten duzunean, mundu guztiak esango, nik musika ez nuke diruarengatik inoiz. Baina egia da, gaur egungo sisteman oso beharrezkoa dela, etekin ekonomikoak eukitzea, alde batetik edo bestetik, mundu guztiak inbarra du lana edo zerbait dirua eukitzeko, ze bestela sistema honetan bizirautea nahiko zaila hola da, eta ezin da momentu honetan behintzat, hori ezin da saiestu. Orduan, holako proiektu bat daukazunean, berez denbora desente eskaini barra diozula, pilo bat entsaiatu, gela bat alokatu entsaioak egin ahal izateko, instrumentuak, ez dakit zer, da gauza bat, dirua balio duena, ezin da hori ere, beste gauza bat ezin dela saiestu, gauzak dirua balio dute. Eta zaila da, eta askotan proiektu batzuk alde batera utzi barra dituzu. Ze, nire kasuan adibidez, nik bi proiektu hauek ditut musikarekiko, baina hala ere nik lanbide bat eduki behar dut. Ni irakaslea naiz, nire karrera egin nuen, hori guztia, jende askok egiten duen bideoi, eta azkenean kudeatu beharra dituzu, nire kasuan behintzat, bi proiektu oraintxe bertan nahiko gainean daudenak, beste guztiarekiko, lanbidea, eta gero noski zure bizitza pertsonala, bai baldin batzuk bikotea, edo lagunekin, edo familiarekin, edo hori guztia. Askotan, hori kudeatzeko denbora ematen duzu igual lagunak ikusi gabe. Ez duzulako denborarik, igual haiekin egoteko, baina, azkenean gustatzen baldin bazaizu, moldatzen zara. Saiatzen zara behintzat. Eta esango zenuke, zure bizitza osoa zure musikaren inguruan suertatzen dela, edo badituzuela espazioak non esaten duzu, jazta, hau alde batera utziko dut eta sartuko naiz beste honetan, ez duela ez ikusirik musikarekin? Baditut nire espazioak. Bai, eta uste dut garrantzitsua dela. Niretzako batzutan ere hortik ateratzea ongi dator. Azkenean, ez dirudien arren, ez dakit kanpotik nola ikusten den, ni betidanik egon naiz mundu hortan sartuta, egia esan, baina da gauza bat, eta nik uste orokorrean, ez musika bakarrik, artea orokorrean, da gauza bat, eta gainera asko gustatzen baldin bazaizu, sartzen dizkiozunak ordu pilo bat. Eta neke mentala batez ere desente sortzen dizu, estresa sortzen du, momentuaren arabera ere igual ez zaude gustora horrekin, eta eukitzea espazioak hortik kanpo ongi dator. Nik uste bai horrekin eta beste gauza askorekin, baina zure bizitza osoa baldin badijoa zirkulu berdinaren barnean uste dut izan daitekela nahiko estresantea. Eta estres hori horretatik aldentzeko ongi dator espazioak. Nire kuadrilan adibidez, kasi musikari bakarra naiz, eta 20 eta piko gara. Orduan, nik kuadrilarekin noanean,
Beste plan batzuk dituzu. Bai, momentu hortan ni enaiz musikaria. Ni naiz, pues, kuadriako beste bat, kainak hartzera goazenak, edo zin gauza goazenak, bino orokorren ez gabitzala hola musikarekin alde batetik bestea. Gero, bueno, zuk buruan beti daukazu, baina ongi dator, holako espazioak eukitzea. Bestera nik uste, ez dakit, izango zela niretzako behintzat gehiegi. Izan duzu noizbait horrelako krisi momenturen bat, izan duzun, behar dut ez dakit, inflexio puntu bat, edo zerbait utzi, edo beste bide bat bilatu, edo... Bai, egia esan bai, gauza da inflexio puntua arraroa, ze nik badakit nik musikarekin bizi nahi dudala, beti, posible baldin badut musikaren gandik ere bai, hori badakigu pixkatzaiagoa dela, baina nik badakit beti musikarekin egongo naizela. Ez baldin bada gauza batekin bestearekin. Inflexio puntu bezala, duela gutxi adibidez, ni beti denik trikiti saio izan dut, eta oso ataskatuta sentitzen nintzen horrekin, eta pasa naiz beste zea batera hasi naiz pianoarekin, jazz mundua pixkat ezagutzen, orain dela gutxi hasi nintzen, eta niretzako hori adibidez da inflexio puntu bat. Musikaldetik beste modu batera, era sakonago batean ere aztertzera, talde diferenteak eukitzearen horrek, askotan ere zuk planteatzen duzu nahiz eta ez utzi benetan nahi duzun horregon, edo horrek betetzen zaituen, ez dakit dira, iten dituzun galderak, baina egia da, puntu hortan musika uzte aldera ez dudala inoiz jo. Nik betidanik izan da musika bai, orain musikarekin zer, baina, azkenean gauza asko egin daitezke. Batzutan marraztera jarri naiz, baina, marraztea ez da nire fuertea, nire aldetik behintzat, marrazteak egia da erlajatzen nahuela, ez dut askotan egiten, egia da pilo bat erlajatzen nahuela eta pilo bat gustatzen zait, baina hori bai da niretzako, gauza bat nizbeinka egitea gustatzen zaidana, baina ez dagoela inbarrenatua zure bizitzan, ez? Bai, eske oraintxe bertan ezingo nuke utzi. Eske ezin dut. Droga moduko bat da, orduan. Baina egia da, eske ezingo nuke utzi, ezinezkoa da, nik entzuten dut musika eta niari naiz musika hori entzuten. Jende asko, nik kuadrillako batzuekin, nola esan duan nire kuadrian kasi naizela musikari bakarra, eta nire kuadrillako batzuekin igual musika entzuten egon, hor fondoan, eta nik bapaten esan, entzun duzu hori, eta inork ez du entzun, esate izuten, ¿qué dices? Eta niretzako da, pues bai, eske sartzen zait, ezin dut utzi, ezinezkoa da, eta gainera hortan nabil lanean, hortarako ikasi dut ere nik magisteritza musika aipamenarekin egin dut, nik hortarako ikasi dut, nik nahi nuelako hortara joan. Eta orain niri behintzat, igual beste momentu batean galdetzen diat, eta bai, baina momentu honetan, koño. Eta ikasketak adibidez, garrantzitsuak dira, badago hor talentuaren asunto hori, eta berez dugun hori edo, eta jende batzuk pentsatzen du, ikasi behar dela, eta ikasketen, horrek ematen dizula, oinarria eta, garatzeko aukera hori. Zuretzat ikasketak ze puntutan arte dira garrantzitsuak edo ez, artearen munduan profesionalki ibili ahal izateko? Berez da, eduki izan dudan eztabaida bat, behin baino gehiagotan, eta egia da, iritzi desberdinetako jendea dagoela. Nire ustez, bai egia, baino bai hontan eta beste bizitzaren arlo askotan, badagoela jendea, erraztasun gehiago daukala horretarako, ez dakit, dena delakoagatik, hola jaio zen eta erraztasun gehiago dauka. Eta hori ikusten da, bai jotzen duzunearen jendearekin, bai irakaslezaren heinean, eta ezagutzen duzun jendearekin ere hori ikusten da. Baina hala ere, nahiz eta zuk erraztasun bat euki zeozerrekiko, ez baldin badiozu horri kaina sartzen, nolabait esateko, ez duzu aurrera egingo. Errazagoa igual egiten zaizu gauza bat, baina ikasketako oso garrantzitsua dira, eta hori jakin barra da. Musikan, ni musikaria naizelako, eta hori dakidalako musikan ordu pilo bat sartu barra dira. Zuk instrumentu bat ongi jo nahi baldin baduzu, eske ordu pilo bat dira, ez da erraza. Ez da bat ere erraza, gainera da gauza bat, ibiltzea guretzako da gauza bat,
oinarrizkoa eta ez duguna pentsatzen, baina instrumentu bat jotzea ez. Orduan, zuk ikasi behar duzu, praktikatu behar duzu, jo behar duzu, pilo bat jo, eta zenbat eta gehiago jo, orduan eta gehiago ikasiko duzu. Horren barruan, bai, egongo da jendea, ordu berdinak eman da, batzuek gehiago aurreratuko dutela eta beste batzuk gutxiago, baina orokorren ikasketak oso garrantzitsua dira, niretzako. Eta igual, maske ikasketak, etxean bai, baina jotzea. Nik kasi gehiena ikasi gana izan da kalera ateratzen. Bai, esperientziarekin, ez? Taula gainean edo kalean. Bai, eta jendearekin jotzea. Azkenean da divertigarria, oso divertigarria dena jendearekin geratzea jotzeko. Eta gainera hor pilo bat ikasten da. Kalera atera eta jendearen aurrean jo. Hor ikasten duzu pilo bat. Baina bai, ikasketak oso garrantzitsuak. Eta nik gero eta gehiago ari naiz hortzen hortaz. Lehenen nintzen oso kontziente. Eta baduzu hor, zure ibilbide honetan, baduzu hor momenturen bat, horrela, goxotasun batekin edo oroitzen duzula, edo momentu kutxunen bat, edo anekdotarik hor ezagit markatu egin dizuna, edo oroitzen alduzu? Hostia, ez zaila, ez dakit. Ez dakit, eske niretzako oso presente egon da musika beti. Orduan, momentu bat esatea, bueno, niretzako adibidez, trikitixarekin egon nintzenean eta, bueno, jendea ezagutzen nuen, bino ez zeuden nire puntu berdinean, ni oso motibatuta nengoen eta nire inguruan ez zegoen motivazioi zeukan jendea. Eta adibidez, ezagutu nuenean jendea nire puntu berdinean zegoena eta haiekin jotzeko aukera neukanean, bai, bira, puntu hori oso garrantzitsua izan zen niretzat adibidez. Osa, jendea ezagutzea, zure rollo berdinean dagoen jendea ezagutzea. Gerora, bueno, bizitzak buelta asko ematen ditu eta jende horrek, igual ez du jarraitzen, nire kasuan, bueno, nire buruan ditzen pertsona horiek ointxe ez dute asko jarraitzen musika munduan, baina niretzako oso garrantzitsua izan zen hori. Ze bestela, zuk zure gabuzetxean jotzen, bale guai, gero ateratzen zara zu bakarrik jotzera kalera, bale guai, baina jendea zure ondoan eukitzea zure motivazio berdinarekin niretzako oso garrantzitsua da. Eta horretarako talde bat eukitzea adibidez, mundu guztia baldin badut zure puntu berdinean, da pasada bat sentitzen dena. Delako, ez dakit, zuri motibatzen zaituen zerbait, beste bati ere motibatzen diona, eta nola esatea, autoalimentar, ez dakit nola esatea. Bai, retroalimentar. Bai, hoi retroalimentar, nik ematen diot botoi bati eta berak ematen dio hurrengoari. Bazaz aurrera askozaz erratzago, ez dakit, beste motivazio bada. Niretzako hori igual izan zen, hola momentu polit bat musikan esateko, ez dakit hori zen galdera. Bai, noski bai. Eta baizeran adibidez orain ze puntutan zaudete, edo hori sentitzen alduzu, kontatuta zaudetela? Baizeran, gaude puntu baten nahikoz, zaila izan da beti, azkenean 10 pertsona gara, eta da talde bat, ez duena bilatzen etekin ekonomiko bat, baino, karo, horrek eramaten zaitu, beste gauza batzuk eukitzera, bai edo bai etekin ekonomikoa euki barra dituzuela. Orduan, geratzen da prioritatearen movida hori, ez? Aber, zeri ematen diozun zuk prioritatea. Eta azkenean ekonomiak asko bultzatzen du. Zuk nahiko zenuke beste proiektu bat igual prioritate hori eman, baino ezin duzu ekonomikoki etekinak ematen dizun beste hori ezin duzu utzi. Ze bestela berza egiten duzun. Eta orduan, etekin ekonomikoa ez du bilatzen edo oraindik ez dauka eta horregatik? Ze etekin ekonomikoa ez bilatzea, claro, ulertzen dut horretaz lukratzea edo superaberatsa... Bai, bai. Bai, berez, arrazoia duzu, ez da, etekin ekonomikoa bilatzera, da lehen esan duguna, ez dugu, guk talde hortan ez dugu musika egiten dirua bilatzeko, baina nik uste... Bai, motivazioa ez dagoela kanpoan, baizik eta barruan. Motivazioa ez da hori, barruan dau, baina egia da, musika talde askok esango dutena, gela bat behar duzu, seguraski hori alaukatu behar duzu, materiala behar da, musika ekipoa behar duzu gauza konektatzeko, eta musika mundua oso garestia
ez dakit, ni justo hortan abeslaria naiz, eta, bueno, erosi nezaken mikrofono bat, bai, bueno, nik ez dut erosi, egia esan beti jartzei jate. Alde horretatik ez dago arazorik, bino, galdetu jozu bateri joleari abertzen bat gastatzen duen, bere bateria zaintzen, material berria erosten, azkenean zu bazoaz berritzen dena, apurtzen dira gauzak, ez da betikoa, edozein gauza bezala, badu bere gastua, eta musika mundua oso garestia da. Nik mundu guztia flipatzen du, nik trikitixa batek zenbat balio duen... Zenbat balio du trikitixa batek? Trikitixa batek, 1500-etik gora... Bai? Bai, orokorrean bai. Gero dago aukera, bigarren eskukoak, ez dakiz zenbat, baino eta 1500 nahiko baju esan dut. Nik ditudan trikitixak desente balio dute. Desente gehiago. Eta bi ditut, eta guaindikan niri gustatuko litzaidake gehiago euki ahal izatea. Oraintxe bertan ez da posible, asko balio dutelako. Nik oraintxe bertan ezin dut hori erosi, moldatu bartzara duzunarekin. Normalena dela, baina aurrera egin nahi badin baduzu musikan, zuk gauza horiek behar dituzu. Eta gauza horiek, munduan hori da, munduan dagoen guztia bezala kasi, dirua balio dute. Orduan, holako proiektu batean, bai, zuk ez duzu musika egiten dirua bilatzeko, noski, baina dago momentu bat esaten duzuna, eta nik ze egiten dut hemen. Diru pilo bat ari naiz hemen hontan gastatzen, denbora pilo bat ari naiz eskaintzen, eta momentu batean, horrek, zuk horri eskaintzen diozun denbora hori, ezin diozu beste gauza bati eskaini, hortan zaudelako. Orduan, saiatu hartzara hori pixkat oreka hori bilatzen, ez? Nik nahi baldin badut proiektu bat olako euki, niri gustatzen zaidala pilo bat, eta nik gustuarekin egiten dute, eta enuke utziko, egia esan. Baina oreka bilatu behar duzu, eta saiatu hartzara kudeatzen. Proiektu diferenteak, lana, gehi, hasieran esan dugun guztia. Kostatzen da. Eta baduzu, okurritzen zaizu horrelako soluzio magikorik, edo adibidez instituzioei, edo gizarteari zerbait eskatu ahalko... Gizarteari? Instituzioei ez, egia esan, nik ez nik eskatuko uste duelako ez diela gai, hori egiteko. Baina gizarteari bai, niri tokatzen zaidanagatik, dala musika munduan, nire uste musika mundua oso toksikoa. Azkenean, gaur egun gaude puntu baten hainbeste estimulu ditugula, hainbeste musika entzun dezakezula, azkenean entzuten duzula zure aurrean jartzen dizutena. Ez baldin bazara oso musikazalea, eta hori gizartean ez da... Mundu guztiak esango dizu musika pilo bat gustatzen zaiola, baina gero entzuten den musika, denok dakigu zein den, denok dakigu juergan ateratzen garenean zein musika entzuten den, orokorrean. Eta nik uste hor dago la koska. Azkenean, zein da arazoa? Gure musika ez da jendearen gana iristen. Eta da betikoa, guk askotan eztabaidatzen dugu, eta da gure buruan beti dagoena, nik musika niretzako egiten dut, baina nik nahi dut jendeak nire musika entzutea. Eta hortik dator dena, ez? Hortik dator beste guztia. Entzuten baldin badatzaitu jendeak eta jendeak berotasun hori ematen baldin badizu, beste guztia dator horren atzetik. Gaur egun oso zaila da hori, sistemak ez duzten. Eta instituzioei ez, baina jendeak uste dut bai egin dezakela zerbait horren inguruan. Buelta bat eman, ez dakit inguruko taldeak pixkat gehiago babestu, ez dakit nola esango nuken ere, iruditzen zait oso zaila, ni ere entzule bezala, niri berdina gertatzen zait, azkenean hainbeste musika eta gero ez dakizu zer aukeratu, ni behintzat gero jartzen naiz kotxean eta ez dakiz jarri. Pues berdina, mundu guztiai berdina, ez dakizu zer jarri. Eta azkenean, nire kasuan musikaria naizenen ez, eta asko gustatzen zaidanez, bilatzen dut zer jarri. Baina ez baldin baduzu hainbesteko grina eta zuretzako da, bai, musika entzuten dut eta gustatzen zait, baina kasi, dantzatzeko eta gutxi gehiago, ez baldin badakizei jarri jartzen dut ematen didatena. Eta ematen didatena ez da guk egiten duguna, orokorrean. Gure, nik behintzat ni mugitzen naizen panorama hortan behintzat. Badaude taldeak, hortikan ateratzen direnak pixkat eta esaten zuna, mira, zorionak, baina da zoriontzeko gauza bat, ez esaten duzu, ostia. Ez dakit oso ongi egin duzue, fijo hori fijo, eta gainera sortea eduki duzue. Ez baldin baduzu sortea,
oso zaila. Zein izan azken aldi honetan asko entzun duzun musika edo abesti talderen bat hor izan duzula? Asko entzun dudana. Asko entzun, bai, deskubrimenduren bat egin duzun justo, deskubrimendu. iten diazu galdera, justo momentu batean, ni, uste dut lehen aipatu dudala, hasi naiz pianoarekin pixkat jazz mundua ezagutzen, eta, bueno, pues, nahi baldin baduzu pianoarekin edo edozein instrumenturekin musika konkretu bat ikasi, musika konkretu ezagutu behar duzu eta entzun behar duzu. Orduan nire azkeneko urtean jazz pilo bat entzun dut. Baina, bueno, pues esateko, justo ni beti saiatzen naiz ere hemengo taldeak entzuten, eta burutik adibidez nire laguna dira gainera, eta niretzako egiten dute musika oso onak dira, eta bueno, eta aurrera doaz, eta nik uste oso ongi egiten nahi diela lana. Etxo, guain hemendik gutxira daukagu kontzertu bat haiekin egingo duguna. Eta burutik desent entzuten dut, ibilbedi, adibidez, duela ez asko ikusi nituen zuzenean lehendabiziko aldiz, eta gustatu zitzaidan pilo bat, eta hasi nintzen gehiago entzuten, ez nitxolako asko entzuten. Ez dakit, gero mitikoak, eskabidean, nahi gustatzen zait entzuten dut. Egia esan ez dut hainbeste entzuten, musika horrek ni ez nahuelako hainbeste erakartzen, baina egia da entzuten ditut eta asko gustatzen zait, eta horiek ere oso lan hona egin izan dute azken aldian. Eta oraintxe bertan, ez dakit, orain Janus Lester duela gutxi atera zuela diska bat, eta atera dituzte pare bat abesti hortikan ere gustatzen zait, gainera gure rollo antzekoa, justo, guk atera dugu duela gutxi abesti bat, abeslariak gurekin kantatzen duena, egin duela kolaborazio bat. Nola ditzen da? Abeslaria? Ez, atera duzuen abestia. Abestia Arietan, ointxe duela aste bat, hori atera genuen, eta ez dakit, eske, jode, esate izut, niri kostatzen zait pilo bat. Ja, eske pena baten ditze, gero justo aterako naiz eta esango dut, jode, ez du taldea baipatu, edo lagunen bat esango dit, nola, ez du zago. Bueno, pues ez dakit, gero betikoak, ez dakit, nik gonbidatzen dut esploratzera orokorrean, bai hemengo taldeekin, karo, hortara jotzen dute bai, pixkat hemengo taldeai babesoi ematera, baina, orokorrean musikaldetik, eske musika pilo bat dago, orain. Esploratzen bali maduzu, gauza asko aurki ditzakezu, oso onak dienak eta oso politak niretzako. Eta gero etorkizunera begira, nola dituzue hurrengo hilabeteak, edo taldearekin kontzertuak dituzu, edo nola planteatzen dira, proiekturen bat hor buruan? Oraintxe bertan, Trikitinsekin bai, Trikitinsekin kontzertu pilo bat, baina bai, Udaberri eta udaraldera gehiago, ez? Udaberri, bai, hortxe ezakitzen bat ditugun ja itxita, baina desente, baina hori da, Trikitins oso jarrita dago, behintzat Iruña herriako panoraman oso jarrita dago, eta oso erraza da Trikitins bezalako talde bat deitzea. Deitzen zaituzte, egiten duzu arratsaldean jo, gauean jo, egun oso bat girotzen dizu, bai, badakizu gustu guztientzako, iaia guztientzako dela. Hori pixkat denetari da, bai, rollo baten pixkat oinarrituta, baina publiko askoz gehiago abarkatzen du, musika mota pilo bat, eta... Ez da inbestelako arriskua edo, ez? Hori, bai, ez da, jendea etorrikoa, azkenan da talde bat ez dena jendea etortzeko deitzen. Deitzen da, badakizulako hor jendea gongo dela, eta jendea horrekin disfrutatuko duela. Orduan, alde horretatik bai, baizerarekin adibidez, arazo gehiago ukitzen ari ditugu. Baina, idagere gure gauza, 10 gara oso zaila da. Claro, koordinatzea adaptaketa guztia, ez? Bai, eta, justo, nire kasuan adibidez, ni Trikitinsen ere naizela, eta Trikitinsekin kontzertu asko daude. Azkenean mundu berdina da, ordutegi berdinetan mugitzen gara. Eta, larun bat gaua... Bakarra. Ez daude inbeste, larun bata, hori da, ostirala, gero, hortikan udan ere atera dezakezu zerbait, baina jendeak lan egiten du batera, bai. Euki izan ditugu kontzertuak, goizeko lauetan, gaueko lauetan, bostetan joan behar izatea, eta taldean egotea jendea goizeko 7 lanera joan behar izatea. Eta orduan, karo, behin bai, bitan bai, 3. esaten duzu, ez, gaur ez. Orduan zaila da. Baizerarekin totemeko kontzertua, hori bai, hori esango dut, martxoak 10, jendeak nahi baldin badu etortzea, guapo gongoa,
gu burutik eta etxekalte taldearekin, oso onak, eta nian egongo naiz, osea, norbaiten nahi baldin bagu. Hombre, espero dugu, ez? Bai, Horrez baldin ez bazaude. baldin banaiz bietik galtzen izan liteke, hori izan liteke da, baina bai, egun hortan gainera lana daukat, osea, lan egin, Claro, eta ostirala da, lanetik ez, jotzera, orduan, bai, tokatzen zait, ostiral arratsaldean hortik gauza mugitzen ibili naiz, kontzertura joan alizateko, osea, bai, baina hori, momentuz egia esan, esango nuke, bai, zerarekin oraintxe bertan hori dugula. Ze bai kontzerturen baterako deitu gaituzte, baina momentuz ezin izan dugu baiezkoa eman. Claro. Baina, bueno, ja ohituta gaude hortara. Osea, bueno, holako talde bada, pues, aldugunarekin botatzen dugu. Pazientzia gutxinaka eta disfrutea hor Bai, egotea bai, beti, ez? eta daukaguna disfrutatzen dugu, osea, sobran. Pues listo. Gustatuko litzaiguke gehiago, bai, baina, bueno, momentuz dagoena, bai. Eta gero, etorkizun luzera ja begira, nola ikusten duzu zure burua? Musikarekin atope, zure proiektu propioekin, beste taldeekin oraindikan? Da hori da gauza bat, planteatu dela pilo bat, eta ez dakit. Ez dakit, ze gainera ikusten dut nire burua orain, pues, 16 urterekin ez nuke esango oain naizen puntuan egongo nintzela. Orduan orain, ez dakit, orain pues, esaten dut ez dakit, pues, ari naiz saiatzen pianista ere bihurtzen, trikitilari naiz, nahi dut pianista bihurtu, momentuz naiz kontsideratzen. Eta, pues, espero dut etorkizun batean pianista moduan ere nonbaiten egon alizatea, baina eski ez dakit. Ni idea. Irakasle, seguraski. Gustoko duzu ere, irakaskuntza. Gustoko dut ere, bai, noski, horregatik egin nuen, bestela ez nuke ginen. Eta oso gustora nago, ni irakasle moduan, baina hori, beste gauza bat gehiago. Irakasle, seguraski bai, eta hortik aurrea beste guztia, ez dakit. Joango naiz ikusten, abez etortzen den. Bueno, pues elkarrizkatu beharko zaitugu berriro ere, Igual hemendik 10 urtetara. Bai, a ber. Eta ea. Bai, a ber non dagoen. Igual ez nago hemen. Bai, kanpoan ikusten duzu zure burua? Igual bai, ez dakit inor, ez dakit. Hoi oso zaila jakitea, baina ni irekitan nago, noski, bai. Ikusi beharko litzake. Oso ongi. Bueno, bukatzeko, beti egiten dugun zerbait da, uzten dugu hurrengo gonbidatuarentzat galdera bat. Orduan, aurreko gonbidatuak utzi du zuretzat galdera hau. Zein da zure porrotik handiena? Porrotik handiena? Bai, bera badator ere pixkat klaun mundu horretatik, eta orduan klaunean badago flopa edo porrota hori, eta horreri ematen zaio garrantza ondia, ez? Bino porrota, ulertuta, porrota bezala, hau, 0. Exactamente. Bai, izan daiteke arlo pertsonan, artistikoan edo nahi duzun arloan. Ja, hortzu, ezakit. Ostia, pues okurritzen zait, hau ez da justo, ez da musika, eske musika arloan ez nuke jakinen, niretzako ez dudalako, ez dut porrotik euki, denetik ikasten da. Baina niretzako, eta bueno, pixkat hilatu daiteke horrekin, ikasketetan nik batxilergoa egin nion zientzietakoa, beti nire nahiaren atzetik joan izan nintzen, zientzietako egin nuen, eta nire lehenbiziko, karrerako lehenbiziko urtea egin nuen ingenieritza batean Bilbon. Oso ongi pasa nuen, lagun pilo bat egin nituen, jende asko ezagutu nuen, baina karrera hori izan zen kriston porrota. Pero porrota, 4 hilabetetan utzi nuen, 0. Osea, jazta, esan nuen, bale, ingenieritza ez da nirea. Osea, nik ontarako edo ez dut jaio. Hoi izango nuke hori izan zela, 4 hilabete eta gero, deusin gabe, izan zen, begira, ni hemendik banoa, ze hau ez da nire tokia. Bueno, klaunean bezala, harri bitxia izan zen, ez? Ikusitzen nuen horrez egoela zure bidea. Hori da, bai. Horregatik, karo, porrota bezala, bueno, bai, karrera hori etzen. Baina, bueno, porrota bezala, bueno, pues alde hortatik ikusi nuen hori etzela bidea. Claro, eski porrotak askotan ematen dizkigu informazio, vamos. Bai. Oso esanguratsu eta beharrezkoak. Bai. Porrotik ingabe ezin da bizi. Bestela, zeozer gaizki ari zara egiten, nire ustez. Mi esker oian erantzunagatik eta, bueno, elkarrezta guztiagatik, orain zure txanda. Hor duzu klariona eta ezabatzekoa. Ostia. Eta orain bai, izan daiteke edozein motatako galdera. Edozein motatako galdera. Ez dakizun hori izango den hurrengo gonbidatua, ni ere ez naiz oroitzen, ja? Bale. Baina, bai, artearen munduan... Bai, pixkat horrekin
erlazionatuta behintzat, edo... Bai edo ez, Osea, arteren munduan ari da pertsona hori, baina ez du zertan horri buruz izan behar. Ostia, guain pentsatu behar dut. Bai? Barintxe bertan. Badakit pixkat berandu dela, gaudeia... Lasai. Ostia, a ber, igual pasatzen naiz, Ez. Ez dago filtroik. Vale. Idazten dut, ez? Bai. Bueno, nire letra ez da osona, baina... Ostia, pixkat txikia idatzi dut, baina. Lasai. Beste da nik gero esango diot. Ya está. Konta iguzu, zer idatzi duzu? Zer gertatuko litzateke artea desagertuko balitz. Wow. Ze filosofiko, ja. Horregatik esan dut igual pasatu naizela, baina... Vale, perfecto. Baina da gauza bat nik askotan pentsatu izan dudana, delako, ez dakit, osea, jendeari galdetzen baldin badiozu bizitzan zer den beharrezkoa, zer den esentziala, oso gutxik esango lukete artea dela. Orduan, ez baldin bada esentziala, desagertu daiteke, ez? Bueno, pues, aber zer gertatuko litzateke. Vale, pues hausnarketa oso interesgarria. Eta, bof. Pues hor utziko du. Eskerrak ez dudala nik erantzun behar, Ba, primera noian. Pues mi esker, Bale, zuri, eskerrik asko, oso gustara. zaindu, eta, bueno, zorteon proiektu guztietan. Ikusiko dugu. Bai, ikusiko dugu kar fijo. Bilakatu dira goizaldeko lehen orduak. Eguneroko kontu berdina, baina kontu korrontea behera doa. Baina zer egingo diogu ba, hemen arnaztean ez badoa. Etzen iguten hau esan, jaio ginenean, zapalduko genuela errautzen gainean. Etzen iguten hau esan, jaio ginenean, zapalduko genuela errautzen gainean. Lanbide baten bilaterako naiz, izan da ez baitut nahikoan. Oraindik bainago garaiz bizirauteko hilabete osoa. Larun bateko afarira bai, baino hobe kaferako